Futbola Durango aldien herrietan, ba Durango bai kapitala serien kulturala eta horrek bai, baina Durangoko herri desberdinetan 60 markadan hasi ziren ja taldiek egiten eta aurretiz ba bueno, hemen berriz ni berrizko futbol taldien egonda nago 20 urteetan ba zuzendaritzan eta berriz adibidez euten 40 urte sortu zala, 73-en sortu zen, eta hor, ba, 13-14, ba, Izorreta, Zaldibar, Abadiño, eta hor dagoz. Eurretiz ezelan jokatzen zen, ba, Soluetan, ero ni gudeuko guzargazki batzuk, Kamino Generalien Bilbao, zera Santander, ero Bilbao La Coruñako, ero Donostiko Coruñako, Kamino Generalien 6-3-4, hor jokatzea bien jokatzen zan partiduek eta lagun arteko zerak poligono eituak eurretan, leku horretan, inguru horretan.